Lately I've been losing sleep, dreaming about the things that we could be. But baby, I've been praying hard. Said no more counting dollars, we'll be counting stars. Yeah, we'll be counting stars. Like a swinging vine, swing my heart across the line. In my face is flashing signs. Seek it out and ye shall find. Old, but I'm not that old. Young, but I'm not that bold. Domekan jokatu zuten Aloñako igoeraren 14. edizioa, 340 lagun inguru irteera puntuan, helmugara 280 lasterkari iritsi ziren eta ez eguraldiak ez zuelako lagundu. Giro apartaz gozatu ahal izan zutelako mendila lasterkariek Domekan diogun moduan Aloñako igoeraren 14. edizioan. Aukeran Bero Latxo, horixe mendila lasterkariek aipatutakoa, astebete lehenago Arrasate udalatxe lasterketan ere horixe lasterkariek errepikatutakoa, negu horraren, negu holtzaren aurrean oraindik ohitzeke gaude temperatura hauetara, eta korrika astearekin batera hasiera gainera gogorra dauka Aloñako igoerak. Aloñako tontorra zapaldu behar izaten dutelako lasterketa hasi eta berehala mendila lasterkariek eta berotu ederra hartu zuten hor. Kontua kontu, baina eguraldiarekin gutxitan egoten dira denak pozik, gutxitan egoten gara denok gustora, horrenbestez dagoenarekin aurrera egin behar. Horra irteera puntua ikusi dozue eta hemen Urtiagain 4 kilometro inguruan 22 zituzten aurretik, eta joan den astean Arrasate udalatxe lasterketarekin batera kilometro kopuruari dagokionez aldea handia ez badago ere, Aloñako igoera gogorxeagoa da eta horretaz ondo jabetuta daude mendi lasterkariak. Aurtengo edizioa gainera berezia izan da Euskal Herriko txapelketa egondalako Oñatin jokoan, eta Aldapagora horra emakumezkotan Oiana Azkorbebeitia lasterketa irabazi zuen emakumezkoa. Lehia polita izan zuten emakumezkoek, ez horrenbeste lehenengo postuagatik borrokan, hor Oiana Azkorbebeitiak alde polita lortu zuelako, hain zuzen ere 2 ordu eta 28 minutuko denbora egin zuen Azkorbebeitiak, eta 7 minutuko alde atera zion bigarren sailkatu zen Vanessa Pelaezi. Hori bai, bigarren da 3. postuagatik borrokan, hor bai izan zuten Lehia polita, Vanessa Pelaezek eta Majida Mayoufek. Hor aldea etzen minutu batera iritsi, 2 ordu 35 minutu eta 55 segunduan geratu zuen erlojua. Diogun moduan Vanessa Pelaezek eta 2 ordu 36 minutu eta 38 segundura Majida Mayoufek. Horren bestez, 45 segunduren bueltan egon zen bigarren postu horrengatik borroka. Lehenengo postuagatik berriz, gauzak garbi utzi zituen Imanol Goñik. Egan egin zuen batez ere Aldapagora, Txituako mutilak 2 ordu eta 9 segunduan geratu zuen erlojua. Ez hori bakarrik, Aldapagora irudiotan dozuen gizonak Aloñako igoeran errekor berria ezarri zuen. Ez lasterketa osoan, ez zuen lasterketako errekorra ezarri, 5 segundu izan zituen soberan, eta hor Goñik lasterketa amaieran aitortu zigun despistatu egin zela, jakin izan balu 5 segundutara zeukala errekorra gehiago estutu izango zukela, baina diogun moduan lasterketa osoko errekorra ez, baina bai ondu zuen Aloñako gurutzeko errekorra. 48 minutu eta segundu batean igo zuen Oñatiko plazatik, diogun moduan gurutzeraino. 48 minutu eta segundu bat, diogun moduan hortxe geratuko da errekor berria datozen ediziotarako, eta Goñi bera aleginuko da datorren urtean marka hori ontzen. Asier Alonso ikusi berri dugu Oñatiar azkarrena izan zena helmugan 8. postuan, Debagoien da Ronena, baina Inigo Alzola izan zen 6. postuan helmugaratu zen, Asier Alonso baino 2 minutu eta erdi azkarrago. Arrasateko lasterkariak proba txukuna egin zuen, Aldapagora indartxo ibili zen, hor ibiltzen da ondo, baina
Ondoren lasterketa amaieran aitortu zigun Alzolak aldapa bera lasterketa teknikoa dela Aloñakoa eta hor sufritu egin zuela, ezin izan zuela aurrean ibili. Lehenengo lasterkariak ikusten ari gara, Belar eta Aloñako tontorraren artean, eta horra emakumezko azkarrena, horra Oiana Azkorbe Beitia Aloñako tontorrera iristeko metro gutxiren faltan, lasterketa hasieran aurretik lasterkari hori izan zuen Majida Mayuf, baina ondoren urteagan inguruan harrapatu egin zuen eta baita atzean utzi ere, Vanessa Pelaezek berriz atzetik aurrerako lasterketa egin zuen, aurretik izan zuen Majida denbora askoan, baina azken kilometroetan aurre hartu zion eta bigarren sailkatu zen diogun moduan, baina 40 segunduko aldearekin bakarrik. The more I see, the less I know, the more I like to let it go. Hey, oh, whoa, whoa. Deep beneath the cover of another perfect wonder where it's so white as snow. Barely divided by a world so undecided, and there's nowhere to go. In between the cover of another perfect wonder, and it's so white as snow. Running through the field where all my tracks will be concealed, and there's nowhere to go. Oh! When to descend to amend for a friend of the channels that have broken. Eta Aloñako tontorra alde batera utzi eta kilometro batzuk aurrerago eskistako mendilepo ingurura horrere. Zale asko, mendiaz gozatzera irten ziren herritar asko, batzuk bizikletan, beste batzuk oinez aprobetxatu zuten goiza Aloñako iguera ikustera gerturatu eta korrikalariak gertutik animatzeko, eta horra Imanol Goñi ordurako minutu bateko aldearekin bai, beti gorako bidean alde hartu eta aldapa bera Walter Becerra alegindu zen harrapatzen, baina amore eman behar izan zuen Goñi ze indartsu zegoen ikusita. Horra aurrean ibili ziren bi lasterkariak, 2 ordu 9 segundu, 2 ordu minutu bat 7 segundu, minutu bateko aldea baino ez, bi lasterkari hauen artean maila parean ibiltzen dira bi horiek, Inigo Alzola irudiotan, eta hirugarren sailkatua da 3 minutura sartu zen horrenbestez garaipenagatik borroka bi lasterkarien artean. Walter Becerraren eta Imanol Goñiren artean egon zen zerbait esatearen diogun moduan, minutu bateko aldea alde polita delako, eta lasterketa amaieran Walter Becerra alegindu bazen ere Imanol Goñi harrapatzen, ez zuen minutu bateko alde hori txikitzea lortu. Horra Asier Larruzea, Asier Alonso atzetik nahiko gertu 208 dortxelarekin Ander Barrenetxea Ibartarra, Ander Nafarratea Arrasatearra 155 dortxelarekin, horra Oiana Azkorbe Beitia, lehenengo emakumezkoa, irudiotan haren aurretik, Igor Amantegi Andoaindarra, eta atzetik beste lagune gehiago, denak ilaran, malda gogor horrekin borrokan. Bigarren sailkatutako 12 dortxalarun Vanessa Pelaez, ordurako Majida Mayuf aurreratuta zeukan itxuraz behintzat aurpegi onarekin eta pauso honean, eta atzetik gainontzeko emakumezkoak. Eta horra Oñatiko zuzenean Imanol Goñi
Azken metro horietan estutu izan balu, akaso lasterketako errekor berria ezarriko luke 2 ordu eta 9 segunduan geratu zuen erlojua, 5 segundu azkarrago iritsi izango balitz Aloñako igoerak errekor berria izango luke, baina diogun moduan garaipenarekin eta Aloñako tontorreko errekor berriarekin konformatu beharko du aurtengoan Imanol Goñi. Ez da marka txarra, horra beste behin Walter Bezerrak umore ederra duela erakutxiaz, eskerrak emanez Oñatiko zalei, Oñatiko plazan batutako ikusleei, lasterketa ederra egin zuene, oraingoan ere Bezerrak, naiz eta txapelaki ez egin dion eta horra, joan den astean Arrasate udalatx lasterketan irabazi errepaso ederra eman zuen Julen Larruzea, Oñatiko helmugan podiumean 3. postuan amaituta. 4. Asier Larruzea, 5. Beñat Katarain, 6. Inigo Alzola, 7. Hasanat Aitxaui, 8. Asier Alonso, 9. Iñaki Miura eta 10. Jose Amunarriz. Eta segituan ikusiko ditugu emakumezkoak, lehenengoa Oiana Azkorbe Beitia, 2. Vanessa Pelaez, 3. Majida Mayuf, 4. Marta Antoñana, 5. Maite Etxezarreta, 6. Andrea Gil, 7. Maili Mujika, 8. Andrea Garai, 9. Ainhoa Lendinez eta 10. Saioa Arkona da Oñatiarra. Horra, Oiana Azkorbe Beitia helmuga gurutzatzen, eta esan ditugu gizonezko 10 onenak eta emakumezko 10 onenak. Karrerak 3 zati nahiko bereiztu dekoz, bata da gorantza, gero goizen kresterio bat dekogu, da apurrete abiadurak eta motela behidiz, da hankarinek bidiz, da harritzan ibili, eta gero jakoitxik berakue. Eta junda nahiko bestu, atara dut gorantza bentaja apurbet, eta gero horreizia apurbet jokatzen, asko konzentrat, batez berantza, eta ritmorik ez galdu, ze atzekuek oso harin zetozen, da, heldunaz da posik. Nik neure basa jokatu dut, aspaldi jone betik gora fuerte topatenaz, eta hortxe egonda nire apostu ez da, gorantza minutu bat atara dut, eta hortxe jokatu da karrera. Da, gero gorantza rekorra ipini dut, plazatik Aloñara babitxu nebeko toin, da politxe da hori. Eta pena apurbet, plazan 5 segundora uste dut geratu nazela, eta hori eskuragarri izan, baina despistanaz, da, holantxik geratzen da. Hurrengo urtean itzulin biako zara errekor horri apurtzera, Imanol? Erronka hortxe gongo da, ez dakit, izango da datorren urtean. Ondo, beti gora oso ondo, ganera hau oso politi da, igezin aben lehenengo osoik, Luzie, eta beti gora oso ondo. Goitxi bera zera hau, nahiko tekniku da, beroko horren oso ondo. Igaz egondea eta zirkuitu ezagutziak, betzaten dut, ez dakit, abantaia emuten dauen edo? Abantaia espada lagundu bai, ze bakizu gutxiko laura zer dekozun, ze falta dan, txarto bat zuen bakizu zer dagoen orden motel duen biozule, bai, bentaji baino da, bentzet apurtxu bat noberen buru jakitez lagun biozun da zela namaitu biozun. Aloñatik bez, zeu azkarrena? Bai, zila lehenko tate, lehenko lau kilometro joan da ez dakit nordan, gaikarreko neska bat norrezen da bezta ez da, bigarren jaunero, aixe joan da aurrien, da gero ja aurrien pantanaz, da gero estik aurrien. Errepikatzeko moduan? Bai, hombre, alma da bentzea, urtien torrikoa, bai. Una carrera rápida del principio. Oso lasterketa azkarra izan da hasieratik, gogor ez duten adegindu naiz, baina azkenean txapelaki ez egin digu berriro ere. Imanol orain momentuan garaitu ezina da, sekulako sasoian dago oso azkar egin du korrika eta segituan konturatu naiz ezin nintzela haren erritmoan joan. Nire esperantza bakarra aldapa bera harrapatzea zen, baina horrela ere ez dut lortu. Vanessa, zorionak bigarren lekua, baina ez dakit gustora zauzen emaitza horrek. Bai, oso gustora egia esan 3. nindoan, eta azken 2 kilometrotan esan dut, nire aukera da, ondoan neukan bestia, eta esan dut, aprobetxatukoet, eta aprobetxatu indet, eta bukararaino. Hobeto goitxi bera beti gola baino edo? Gaur ez, gaur hori, goitik bera, betik gora hobeto. Belaunak gaizkin ditun, eta kezkatutan enbilen, entorri baino lehen, baina azkenen ondo. Lehen aldia da zuretzat?
Hemen bai, Aloña iteten lehenengo aldia izan da eta gustatu zait, gogorra hasieran, aldapa asko goraka, baina polita ibilbidea. Bueno, gustora. Ez netorren oso ez dakit, oso konbentzituta, ez? Espaldion, ja kosta egiten jazte, ez? Pasan urtean oso denboraldi ona egin nuen, eta pasan urteko hobetzea saia zen, ez? Pasan urtean Euskadiko txapelketan irabazle zurtatu nintzen, eta bueno, ni beti esate dut hori, ez? Eltzia saia dela, bai, mantentzea dela oraindik eta saiagoa, ez? Eta bueno, gaur, disfrutatzen ereten naiz eta horrela egin dut. Bueno, ni oso ondo ikusi naiz. Pasau zatena izan da, harri urdin da gero, jetxieran, eroi naizela, eta bi urritutxo bat indet, eta karo, hori jetxieran, ezin hon, eman nahi nona, zati, hoxen, egin da inaitu naiz, eta ematen donez pikin bat, esgintze txiki bat ote auketen, eta helburu ezan baia iristea. Denborai ez ikusi eta iristea. Eta lortu dut da pozik nau. Ganix, aurreko astian antolakuntzan udalatxean eta gaur korrika Aloñan, zelan? Ondo, oso ondo. Gaina hori izan duzu bezala, aurreko astian antolakuntzan da txalekuekin eta proba destegaldian eta gozatzeko ordua esan. Gozatzen du bialdietan, baina hemen oinatin beti ondo. Gaurko plana zein zan? Lehoko karrerie da, eta urten, Aloña lasai ez da, ondo, baina disfrutau, gaina egualdi ona, aurreko astean egualdi oso nahi da, astean nahi da egualdi ona, eta ondo, gozatzera torrena, eta lortu dut, eta elegante. Orduan, erlojuari begiratu barik? Ez, gainera lasai igo dut, lasai, zelbaitz ezatearen, baina gero bukatu fortetxu hau, eta ondo, gustora. Eta Ganix lado jaueto aldapa gora edo goiti bela? Ez dakit esan ben, danien ben nahikoa lan. Aloñatik hirugarren pasau zara, gero? Gero netako karrera oso teknikoa, nekixen hori etorri aurretik, ez euten hauen, nekixen iminabala igoera hon bat, baina pasau barik gero luze itzen dalako, eta alduna hori hirugarren, mantendu dut, eta nahi nauen elkartzia norbaitekin kreste dixuen referentzia aukiteko, baina Julenekin justu elkartunaz, horrek azten arraza dira basi dauen, da hori, pasau nahi kreste dixuen gazien da bakarrik eratunaz. Eta ondo aguantau dut, seguraka eta injarra naukon, eta gero jeitxiera oso luze egin jat. Eta jeitxieran kalambri egin da zine, ritmo falta, ondion karreren ritmo falta hori daukot, eta pasa guzti azkenengo 5 kilometrotan batek, eta azkenengo kilometro eta erdixen beste bat. Baina pozik, danen muten da nien.